justo, haindela gitxi, aurkeztu du Eusko Jaurlaritzak, AriGara Euskara Teknikarien bilgunea eta egokitzat jo genuen plaza hau ere baliatzea aurkezpen, sakonagoa egiteko. Hemen ditugu Joseba Lozano Santos, Eusko Jaurlaritzako, Hizkuntza Politika Sailburuordetzako Herri Administrazioetan Hizkuntza Normalizatzeko zuzendaria, eta Larraitz Murgiondo Artano, Hizkuntza Politika Sailburuordetzako teknikaria, eta zuena da hitza. Egunon. Egunon, eskerrik asko. Ordu bata da, ostirala, eta ez dakit nola ingo dugun ies egin ez dezazuen, baina, ahaleginduko gara ordu erdi horretan, jendea gehiegi ez nekatzen, eta badakizue, AriGara proiektua urriaren, nik uste dut, urriaren 28an aurkeztu genuela, zuetariko batzuek ezagutuko duzue, baina, 20 egun hauetan berrikuntzak eta gauza desente gertatu dira, eta horiek dira batez ere kontatuko ditugunak. Ez dakit, nola sortu zen ideia? Ideia sortu zen, gu harremanetan gaudelako, ulertuko duzuen bezala, Euskara teknikari askorekin, eta Euskara teknikari askok, esaten ziguten, batzuek prestakuntza beharrak zeuzkatela, batzuk isolatuta sentitzen zirela, askotan etzekitela zer gertatzen zen ondoko herrian, etzekitela guk eskuartean zer generaman, eta bar, eta bar. Orduan, hasierako ideia egia esateko izan zen, Euskara teknikarientzako prestakuntza egitarau iraunkor bat egitea, eta besterik ez. Horretarako, zuekin gogoratuko zarete, zuek esaten dut, pentsatzen dutako gehienak Euskara teknikaria zaretela. Zuekin harremanetan jarri ginen, inkesta bat zabaldu genuen, inkestak oso erantzun ona izan zuen, eta uste dut 121 erantzun jaso genuela, eta gero erantzun horiek kontrastatzeko bi lantalde osatu genuen, bat Eusko Jaurlaritzako Euskara Teknikariekin eta bestela udaletako Euskara Teknikariekin, eta nik esango nuke, sorpresa ez genuen hartu, egia esateko jendeak esan zigun zeintzu ziren bere prestakuntza beharrak, hori horrela da, eta hortik informazio asko jaso genuen, baina inkesta horretatik atera ziren beste gauza batzuk, beste ekimen batzuk, eta nik uste pista eman zigutela berriro geure burua birkolokatzeko. Hor, ondorioetan esaten zuten gaiek euren eguneroko lanarekin lotura izan behar zutela. Hori esaten ziguten Euskara Teknikariek. Prestakuntza formatuarin eta praktikoak behar dituztela. Ez behar bada formatu klasikoak, baizik eta bestelako gauzak. Praktika honak partekatzea eta elkarlanerako foroak osatzea ezinbestekotzat jotzen zutela. Ez bakarri behar badaia, ateratzen ziren beste kontzeptu batzuk. Ez bakarri prestakuntza, ikastaro eta hitzaldi. Baizik eta beste gauza batzuk, gogoetarako eta iritziak elkarri trukatzeko guneak eta bar. Gero prestakuntza saioen ondorego materialak eskuragarri ere izatea. Ze jende askok agian ez dauka prestakuntza saiora joateko aukerarik, baina ez dakit. Eta gero, beste erakunde batzuen praktika honak, esperientziak, eta bar, eta bar. Bueno, guk hau hasieratik garbi izan genuen, hau etzela izan behar Euskal Autonomia Erkidegoko Euskara Teknikarientzako gauza bat. Baizik eta Euskal Herri osoko Euskal Herri osoan euskararen ardura edo euskararen kezka duten adiskide guztientzako foro bat. Hau da, maila nazionaleko proiektu bezala egituratu zen hasieratik. Eta behar bada, ez dakit, behar bada orain dela 2 edo 3 hilabete ez genekien oso ondo zer nahi genuen, baina bagenekien oso ondo zer ez genuen nahi. Eta ez genuen nahi hau HPS-ren eskaparate bat izatea. Gogoan izango duzu HPS-ren berri papera, bere garaian eta hori, ad maioren glorian eta olakorik, guk ez genuen nahi, guk benetan zintzotasun ez esaten dezuek, guk honekin egin nahi duguna da elkargune bat, tokian toki, zerari den gertatzen. Jakiteko, praktika honak eta esperientzarik arrakastatzuenak ezagutzeko, materialak eta berriak elkarri trukatzeko, eta eguneroko lanean behar ditugun materialak, batez ere, une oro eskuragarri izateko. Denbora guztian ari naiz pluralean hitz egiten, plural maiestatik horretan, baina jakin behar duzue, ezagutu behar duzue proiektu hau aurrera eraman dutenak. Eta izan dira, gure lau lankide. Bat, hemen daukat, Larraitz Murgiondo, gure lankide bat, beste bat hori izkutatuta dago, ez diote esango altzatzeko, ze bestela moskeatuko da nirekin, Amaia Aranaga du izena, eta beste biak lakoan daude gaur, Veronika Muñoz eta Goizane Sobako. Bioiek lagundu digute hau egiten. Eta nahi baduzu orain momentu batean ikusiko dugu nolako itxura daukan. AriGara, horretan Larraitzek lagunduko digu, eta gero ikusiko duzue, edo, bueno, ze asmo daukagun ondorengo edo urrengo hilabetetarako eta astetarako eta bar. Bueno, hasi baino lehen, bai, esan nahi nizuena da, bueno, guk hau sortu genuenean, gure intentzio honenarekin edo sortu genuela, baina badakigula oraindik, bueno, gauzak daudela hobetzeko, badaukazio aukera, bidaltzeko hobetu beharrak eta, bai, eta baina genuena zan, teknikariekin fokus grupak egin eta gero, beraiek esan ziguten, askotan materiala topatzeko beti bilibar direla, leku batean begira, bestean, ez dakiz erretan nahi zutela dena eduki, zerbait zehatzea behar bali maute, jakit nora jo. Eta orduan, pentsatu genuena izan zen, bueno, saiatuko garela dena toki berean ipintzen, igual gehienontzako baliagarria dena, sortu dugu, bueno, ikusten duzu hor, baliabideen bilgune bat edo deitzen den, bai, eta orduan, bueno, horren momentu zau da, kargatuen dagoena, bale, horren dela mabostegun hasi ginen, ez dugu denborarik izan gauza gehiagi. Bueno, hau da, AriGara bi planotan edo mugitzen da, bai, bat da Moodle plataforma edo dena, gero sakonago erakutsiko dizue dena, eta hori da, prestakuntza jasotzeko, praktika honak partekatzeko, atzu egin genuen praktika honen lehenengo saioa, nik uste nahiko txukura aterazela lehenengoa izateko, eta hau da, ja, web horria, bai? Eta orduan, hemen egongo dira ikusten duzunez, bueno, AriGararen deskribapen bat dago, Moodlerako sarrera, Moodle nola erabili esplikatzen duen tutorial bat, badazpadakoa, buzoia, gurekin harremanetan jartzeko, bai, iradokizunak egiteko, proposamenak egiteko, zuen praktika honak partekatu nahi baldin badituzue bidali, hitz egingo dugu, antolatuko dugu saio bat, bai? Gero dago, baliabideen bilgunea, hau da, ona sartu garena, eta gero ja, IBAPeko prestakuntza. Badakit bat daudela batzuk parte hartu dezaketenak, beste batzuek ez, baina, bueno, ikastaroak eta guk berariaz batzuk antolatuko ditugu IBAPekoekin, eta hor egongo dira eskegita, bai? Orduan, bueno, hemen baliabideen bilgunean, xaguetan ez gara ondo moldatzen, baina, bueno, ikusi ditzakezu eta legedia, hizkuntza irizpideak ere badaude, aurten onartu ditugunak, eta euskararen ingurune digitala, gomendioak, bai? Hori da, osatzen joan behar duguna, eta zuen laguntzarekin osatzen joan nahiko genukena. Zuek ikusten baldin baduzu ez zer baliagarria dela, jarriko dugu hemen, bai? Bestentzako ere eskuragarri egon dadin. Hau da, web horri hori dagokionean. Eta gero badaukagu hemen, hau da gure Moodle, bai da gure guk sortutako produktua prestakuntzari begira dagoena, bai? Eta hor da, bueno, saiatu gara oso intuitiboa egiten, marrazkiekin, niretzako erraxagoa da. Eta orduan, egin ditugu ikastaroen atalak, hor sakatuta, kargatu nahi baldin badu, hor, badauzkoago ikastaroak salkatuta, hainbat ataletan, bai? IBAPeko ikastaroa direnak, hor dago, 28an egin genuen aurkezpena eta erabiltzeko tutoriala, berriro ere, egunean egoteko gaiak, habe dira HPS-etik eta lantzen ari garen gaiak, gero Josebak emango dizue honen berri. Prestakuntza iraunkorra da, hemen nik adibidez, datorren astean, elebi trebakuntza hasiko da IBAPen, ez da, guk eskatuta. Orduan, hemen sakatuta, zuzenean, IBAPera bideratzen zaituzte matrikula egin alizateko, bai? Gero dira, hausnarketarako gaiak, hauek ere HPS-en lantzen ari garen gai desberdinak edo, egongo dira horrezk egita, eta beti plataformanen helburua da, ez da HPS-etik ala botatzen dugu zeo zer eta aberzer gertatzen da, nahi dugu zuen parte hartzea, bai nahi dugu jakitea zertan ari garen, eta zuekin kontatu nahi dugu larrelako gauzak egiteko, orduan beti egongo dira, edo galetegiak, edo foroak, edo teknikariek parte hartzeko modua, bai? Praktika honen saioa, ez dakit, suposatzen dut atzo hemen egon zinetela, baina atzo egin genuen gure lehenengo saioa, ez dakit ezagutzen duzuen 5 minutuko ikastaroa edo deritzona, gure lankide batek egiten du, eta egunero 3.000 pertsonei bidaltzen die euskarazko aipu bat. Gramatika aldetik, gero bidaltzen die musika, eta gero bidaltzen die poesia bat, edo dena delakoa, baina den euskeraz. Eta 3.000 arpide duen ditu, eta orduan, berak atzo esplikatu zigun hemen sartuta, berak nola egiten duen, eta noraino heldu nahi duen horretara. Eta hau da, ikastaroi dagokienean. Jope. Normalean azkarrago funtzionatzen du. Eta, ikusten duzu, hemen pantalla nagusian, edo sarrera nagusian, 5 elementu garrantzitsuena dut, bai? Ikastarona doan da, AriGara ikonoan sakatuta web horrian aldera bidaltzen zaituzte, baliabideen bilgunea, legedia, edo eske egiten joango garen gauzak, ja zaitez gurekin harremanetan, da guri zuzenean korreo bat bidaldu izateko, gurekin zer partekatu nahi baldin baduzue edo dena delakoa, eta lantzeko gai edo eduki berririk hor badaukagu galdetegi bat sartuta, eta bertan gure gustatuko litzaidake, ez dakit, zuzenbideari buruzko, euskaran aplikatu daiteken, zuzenbideari buruzko ikastaro bat egitea. Hor beteko zenukete eta eskarien arabera ikastaro antolatzen saiatuko ginateke, ibapekoekin batera, bai? Eta gero, egunean egoteko, hemen behan, badaukagu foroa. Eta adibidez, gaur ipintzen du. Gogoratu gaur ostirala, gaur, azaroak 19, azken eguna dela bikain euskararen kalitate ziurtagiraren gaineko galdetegia erantzuteko. Hau da, lehen aipatu dizuedan egunean egoteko gaiak atalarren barruan, HPS-en ari gara egiten hausnarketa bat bikainen inguruan, eta horrela hartu dezakezue parte, bai? Sartu, galdetegia bete, eta zuen erantzunak edukiko ditugu kontuan. Eta honek buelta dauka, hau da, zuek guri erantzuna bidali, baina gero guk bueltako feedbacka jasoko duzue. Bai, jakita, jendeak zer erantzun duen, eta zer erabaki hartu diren horren gainean. Bai, eta hau da nik uste dut, importantena. Hori bai, foroan, foroko berriak eta jaso alizateko, zenik ulertzen dut egunero web horri batean, sartzea bur bat astuna egiten dela, ikusten duzu hori pintzen du, kendu foronetako arpidetza, ni arpidetutan nago, baina bestela, izena ematen duzuenan ari garan, behan ipintzen du, arpidetu foronetara. Orduan, zuzenean, nor sakatuta, guk egiten ditugun berri, hor jartzen ditugun berri guztiak, zuzenean, zuen email pertsonara helduko dira. Orduan ez duzu zertan egunero ibili horretan bueltaka. Eta gero ikusten duzuen ez hemen, eskubiko zutabe honetan, badaukagu HPS-eko web horri alderako esteka, Euskararen adierazle sistema erako esteka, hizkuntza irizpidene eta hor joango gara, lantzen, nik uste dut momentu honetan baliagarria diren gauzak hor jartzen joango garela. Eta esaten dizuetana, zuen parte hartzea derrigorrezkoa dugu, kargatu alizateko, lanean izaten gauzei buruz jakiteko, segueltzen gara gure inguru hurbilera, baina nahi duguna da guztiekin partekatu alizatea. Eta proiektu bai da, EAeko, Nafarroako eta Iparraldako teknikariekin, teknikarintzako bilgune bat, izan nahi duen zerbait. Orduan, guztietan ezin gara heldu beste modu batean, zuen laguntzarekin ez baldin bada. Bai, ez dakit galdera idaukazu, nonen inguruan. Ez dakit. Datu batzu badauzkazu, ez? Bai. A ber. Hau da, nik azaldu dudana. Adibidez, hau dira, orain arteko datuak, ez? Plataforma aurkeztuko nuen urriaren 28an, eta atzo begiratuta, 178 teknikarik eman zuten alta. Eta momentuan bertan, streaming bidez, 300 ikusletik gora izan genituen. Datorren astean hasiko den trebakuntza saiorako adibidez, 16 izen emate izan ditugu, eta tope 15 dira. Atzo adibidez, 5 minutuko ikastora eman genuen, praktika honen atal horretan, eta 40 parte hartzaile izan genituen. Eta gero, bikain zigurtagiraren gaineko hausnarketarako galdetegia, atzorako jasotako erantzun kopurua, 22 izan ziren. Eta hori, orain arteko dauzkagun datuak edo. Eta, bueno, aurrikuspenak, Joseba... Bai, bueno, aurrikuspenak, a ber, berradan kasartuko dut eta Larritzek ostikada bat emango dit hitzegin ahala, baina gure asmoa litzateke 3 hilabeteko aurrerapenaz, gutxi gorabehera zuei aurkeztea zer egingo dugun. Horko gauza batzuk jauzi egingo dira, beste batzuk sartuko dira alabeharrez, baina behintzat hori izango da gure alegina. Ikusiko duzuen bezala, hor era guztietako ekimenak, pentsatuko duzu apur bat igual kaotikoa dela, gure asmoa da era guztietako ekimenak biltzea. Batzutan topatuko duzu hitzaldi bat, edo gogogeta talde bat egingo dugu, edo berriak besterik gabe, eta bar, eta bar. Gero askotan galdetuko dizuegu zuei, aber ze iruditu zaizuen, ze karo, jakin nahi dugu zeintzu diren benetan zuen gustuak eta zuen beharrak erabatera, edo norabide batean, edo bestean bideratzeko. Gaur, hemen jarriko ditugunak batez ere dira momentu honetan aurrikusten ditugun gure gaiak, baina zuen proposamenak jasoala, praktika honak, esplikatzeko, eta bar, osatzen joango gara, zera hoiekin. Bidena bar esango dizuet, parte hartzen baldin baduzue, izlari edo praktika hon bat aurkezten eta bar, gure asmoa dela hori guztia ordaintzea, eta hor gordatzea, eta bar, hori da jarraituko dugun, zera, orduan, hemendik eta urte bukaerar arte, bueno, ez dakit hori guztia horrela izango den, bueno, tarteko balazioaren emaitzak datorren astean emango ditugu, dakizuen bezala plangintzaldi bakoitzaren erdialdean eta amaieran, bueno, Eusko Jaurlaritzaren Gobernu Kontseiluari aurkeztu behar diogu herri administrazioetan normalizazioa zertan den. Eta horretarako txosten bat egiten dugu. Txosten hori eginda dago, zeadekok egin du, eta gure asmoa da, 23an Gobernu Kontseilura eramatea, eta 23an bertan behar bada, ja, AriGaran izango dituzu eskegita, gure web horrian ere bai, baina AriGaran izango dituzu eskegita txostenak, eta txosten horiekin batera bideo bat, laburpen bideo bat, 6-7 minutukoa, nun laburbiltzen diren pixka bat emaitzarik esanguratsuenak. Hor egongo da. Abenduaren 16an online baliabidei buruzko ikastaro bat egongo da, Maite Goñik emandakoa. Hain zuzen ere, Maite Goñik hasierako ekitaldian, bueno, aurkezpenean parte hartu zuen, eta jende asko jakin minez gelditu zen, gehiago sakondu nahi zuen gaian, eskatu digu hor emandako azalpen laburroiek, edo laburroietan sakontzeko, eta ona ekarri dugu. Gero, nik uste dut, bueno, hor jartzen du kudeaketarako adierazle sorta, hau, ez daukazu informaziorik horretaz, baina, en fin, gogoeta egiten ari gara Eusko Jaurlaritzan batez ere, etorkizuneko erabilera planak eta erabilera plan hoietan erabiliko diren adierazleak pixka bat soiltzeko. EMA abiapuntu hartuta, segurazki, hor egokitzapen batzuk egongo dira. Guk ja proposamen bat badaukagu, eta batez ere proposamenik igual importantena da adierazle sorta hoietatik joatea aginte taula batera. Hau da, aukeratu nahi ditugu denon artean, zeintzuk izango diren, nolabait esateko, euskararen osasuna neurtzeko, balio duten 10, 12, 8 edo 14 adierazle horiek. Segurazki, etorkizuneko ebaluazioak, adierazle horiek, ebaluazioak edo autoebaluazioak horretan oinarrituko dira. Guk proposamen bat eramango dugu, gure asmoa da abenduan bertan, bilerak egitea hiriburuekin eta foru aldundiekin kontrastatzeko gure proposamena, eta urtarrilean, beranduenez otsailean, baina uste dut urtarrilean, udalekin bilduko gara taldeka, gogo eta taldeak osatzeko horren inguruan. Orduan, mesedez, animatzen zaituztet parte hartzera. Ez dakit oraindik nola egingo dugun, segurazki egingo dugu alde batetik udal txikiak, dituztenak, udal ertainak eta udal handiak edo lako zerbait. Nik uste dut interesgarria dela. Hau, gero marka berriari buruzko gogoeta, bueno, ezagutuko duzu pixka bat hor dagoen egitasmoa hau sortu zen udaltopen, eta gerora lantalde bat sortu da ideia honetaz gogoeta egiteko. Lantalde horretan AKOBak parte hartzen du, AKOBA da herri erakundeen koordinaziorako batzorde bat, hor daude 3 hiriburuak, 4 foru aldundiak, UEMA, EUDEL, Eusko Jaurlaritza, eta horretaz aparte daude Naparrak eta Iparraldekoak. Lantalde tekniko badago, lehen bilera bat egon da, badago lan dokumento bat, jendeak bere iritzia eman du lan dokumento horren gainean, datorren astean bilera badago berriro ere lan dokumento horren gainean hitz egiteko, ze zalantzak normala den bezala, holako proiektu baten aurrean zalantzak sortzen dira, eta bueno, hor informazioa izan ahala guk AriGaran jarriko ditugu. Ikusten duzuen bezala AriGara izango da gutxi gorabehera zuekin gauzak, bueno, elkarri komunikatzeko erabiliko dugun tresnarik normalena. Horrek ez du esan nahi, udaletara informazioa bidelikoz dugunik, eta bar, baina askotan erabiliko dugu AriGara. Eta gero, bueno, Larraitzek esan duen bezala, bikain badaukagu, gogoeta bat egiten AriGara bikainen inguruan. Bikain bakarra egongo da, baina litekeena da bikain bat egotea sektore publikorako eta beste bat sektore pribaturako. Hori egin baino lehen zuekin bilduko gara eta esango dizuegu zein den gure proposamena, denon artean adosteko. 7. Plangintzaldia hemen esan den bezala hasiko da 23ko urtarrilaren batean, eta 7. Plangintzaldia gustatuko litzaidake adostasunez denon artean pixka bat, posible baldin bada, zuen ekarpenekin diseinatzea. 7. Plangintzaldia esaten dudanean, ulertuko duzuen bezala, da erabilera planak erabiliko dugun sistema, erabilera planak erabiltzeko sistema aldatzen baldin bada, aldatuko da hizketa, aldatuko da ebaluazioaren kontzeptua, oraindik urtebete daukagu, ez urduri jarri, baina esan edut, otsailetik aurrera, nik uste dut askotan ikusiko dugula elkar, honetaz guztiaz hitz egiteko. Aber, kapaz garen denon artean, puntu komun batzuk adosteko. Dekretu berria ere, badakit aspaldiko kontua dela, eta pentsatuko duzu, igual pandemia dela eta ahaztu egin zaigula, ez. Dekretu berriak aurrera segitzen du, eta gure asmoa da, oraindik ere legegintzaldi honetan ateratzea, izapidetzea. Ulertuko duzuen bezala, ez da lan erreza, nahiko konplexua da, jende askorekin hitz egin behar da, eta jende askori eragiten dio, baina gure asmoa oraindik ere bada aurrera ateratzea. Horri buruzko informazio gehiago daukagunean, edo izapidean jartzen dugunean, zuekin bilduko gara, ez dakiz informatutan, eta horri buruzko informazio guztia emango dizuegu. Gero, zuen beharren artean ere aterazen zalantza juridikoen ikastaroan. Nik uste dut jende asko, batez ere, hori, lehenengo lubakian ibiltzen den jendeak sensazio hori daukala. Ber, legediak noraino uzten gaituen aurrera egiten, bai kontratuetan, bai kasutan, noiz egiten dugun topo legediarekin eta bar, orduan, saiatuko gara hor zehozer egiten. Horazmoa da, hori, zalantza juridikoen ikastaroa, hori, lehen aipatutako focus group hori eta nola galderak eta egin ziren hori atera zan, lehenengo 5 ikastaro topen artean, eskatu zizkigutenak, izan zan hori bat, bestea online baliabidena, hori urtebukara baino lehen egingo duguna, eta genero ikuspegia hizkuntza politikan, nola txertatu, eta orduan, 3 horiekin, bueno, online baliabidena ja abenduan egingo dugu eta bizaiatuko gara lehenengo 3 hilabetean egiten, bai? Aurrera egin alizateko eskatutako beste ikastaroekin, baina saturazio bat ere ez dugu nahi. Orduan, bueno, horiek biak bai dira teknikariek berariaz eskatutako ikastaroak, eta gero, azken hori, hizkuntza irizpideak lantzeko ardurarentzako pilulak, horiek HPSek sortu zituen bere garaian, hizkuntza irizpideak onartu zirenean, arduradun politikoa izateko nola aplikatu bat zituzten hizkuntza irizpideoiek beraien saietan, bai? Eta orduan, pentsatu dugu, gure praktika hon bezala zabaldu daitezkela. Beste leku batzuetako teknikariek eskatu ziguten bidaltzeko beraientzako ere baliagarria delako. Azken arduradun politiko baten bete beharrak edo leku askotan antzekoa direlako, edo berdinak ez esatearen. Orduan horren lanketa bat egin nahi dugu, baina hori izan nahi dugu oso formato motzean izango da. Hau da, emango dugu azalpen badena delakoa eta gero nahi dugu pilulak eskuragarri jartzea, edo norentzat, deskargatu alizateko, erabili alizateko, eta pilula horiek dira bideo batzuk eta galdetegi batzuk, arduradun politikoak bete beharrekoak. Hor esan dugu HPS, baina Elhuyarreko lagunen laguntzarekin garbatutakoa dira. Bakoitza da oso laburra, eta nik ez dakit noiz jarriko dugun hori, ja, ez? Bai, zaituko gara ja egiten, baina, bueno, lehenengo nahiago dute datorren urterako aurrikusi eta aurten egin baldin bazakegu, hobeto, baina, bueno. Momentu honetan hori ikusten dituzue gure hizkuntza ofizialak erabiltzeko irizpideak. Baina ez daukagu arazorik Donostiakoak edo Gipuzkoako Foru Aldundikoak jartzeko edo edozein jartzeko, eta gero norberak bere udalean bereak onartu nahi baldin baditu eta ikusi edo konparatu nahi baldin baditu modelo ezberdinak, hori izango ditu, ulertzen, abertzen bateraino edo noraino heldu nahi duen jakiteko. Eta, bueno, ez daki besteri daukagun, hori da momentuz ikusten duzuen bezala, aste batetik bestera gauzak asko aldatzen dira, batez ere hori gauza dinamikoa egin nahi dugulako, eta zuen ekarpenak jasotzeko zabali gaudelako benetan, bestelaz ginateke menegungo. Eta ikusten duzuen bezala honekin zabaldu nahi dugu beste bide bat, ez dakit, zuen gandik urbilago egoteko. Osea, ez esnatu egun batean, eta esan, hemen dago, ja, 7. plan gintzaldia, baten bat iluminatu da, eta hemen dago. Osea, nik uste dut, askotan herri honetan indarrak alperri galtzen ditugula, bakoitza gure aldetik eta bar, eta, bueno, jardunaldi hauek egin nahi dugunaren eredua da, nik uste momentua dela, ez dakit, gauzak batera egiteko indarrak alperri galdu ez daitezen denon artean, eta horretarako badakizuen on gauden, eta zuen esanetara. Gure aldetik besterik ez. Ez dakit galderari dago. Ondo. Listo.